Eta gertatu zen momentuaretan, Durangon, beste alternative gure kursokoak ziren atxotegi bat, gaur Begoñan parroko dauena, eta Juan Maria Arregi eta ni. Eta hiruroke kurso berdinean. Mesa berria alkarrekin eman gendun, baina aurreko 2-3 urte aurretik Durangon arazoa zeuden. Nigo horatzen az, Luciano etorri zan Durangoko Andramari Eleixara, gazte bat, rubioa, Ander Manterola zegoen, eta Aboitizen aurrean hone ziren apur bat ez dakitxe jo. Ezkertiarrak eta Aboitizan karlista, jerarkiko, militarista, eta ni konkretuki honekin bat egiten nuen eta Juan Mari bai eta Txoti bai. Bueno, eta momentu baten heldu zan Ander Manterolai kotxeak endu zioten 2 kaballos bat zuen eta subastatu, juzgatuetan. Eta guk orduko seminarioan lehen inozenteak baginen, baina orduko ja apur bat ikusi gendun maltzurkeri apur batekin jokatu behar genuela. Oztopo karrera basala seminarioan, azken baten. Nahi bat dezu azkenengoko mugetara heldu ez, apaiz izaten. Ikasi behar zendule noren aurrean hitz egin eta noren aurrean itxura mantendu. Eta orduen Manterolaren kotxe subasta egizanean pentsatu geldun. Aboitizek, Astipresteak, parrokoak, Andramarikoak, ziurra asko honet denuntzia sartuko digu gu horregotea gaitik. Eta joan ginen Marta, ez da zagartotegi bat abaino arantza, ara joan ginen eguna pasatzen, apropos. Baina seminaria itzuli ginenean, retorra deitu ziguten 300, eta despatxuren entran, eta bakotxak gela baten, esan ziguten, tenéis que escribir lo que habéis hecho esta día. Gu pentsatzen gindun, denuntzia Arzipesteak, gu Manterolarekin, apagaiz nahiko alkartu ziren, juizio horretara, protesta bezala, eta orduen, guk izan gendun bai, egun horretan egin gendun, mesatara joen, eta gero joan ginen Martaren gana, eta haute bestea, eta idatziak entregatu genduen, eta retorrak ikusi ditu, pues estos han estado juntos, y coinciden en todo, y no han estado eso. Orduen, ez zuen onartu denuntzia hori. Baina ja, Astiprestearen jokabide ezagutzen gendun nondik zijoan. Gauza, segaitik inkautatu edo kendu zioten kotzea Manterolari? Uste dut, ez dakit naz gogoratzen, baina multan bat, edo juizioen bat, eukiko zuen, itzaldien bat, edo ez dakit. Eta Lucianoren abizena badakizun gogoan? Ez, Lucianoren naz gogoratzen. Etorri ziren orduen bi apaiz gazte, Luciano eta beste bat, bestean nahiko buruen makurtu zuen parrokoen aurrean, eta Luciano joeten zan, zelan da, Kruziagatik auzoa, San Faustora joeten zan, eta patanien biziketa hartzen zuen ara joeteko, eta gero biziketa edutzi, eta zan herrikoia, eta apur bat hitzekin berarekin lasaia zan, eta aberasgarria, ez besteekin. Olazaran organista, sana, karlista, gero beste
Don Juan zegoen, karlistape bai, horrek eta dana ziren, hori, parrokoek aukitzen zuen eleixan altare ondoan, Kortesetako presidentea, Esteban Bilbao, eta polizia behian zaintzen, eta gu, hori, itxusia zen ikusten gendun, ez? Ansel obispua gogoan auki lanean ibili eta hau potereakin, bueno.